Lunoren kabinak 150 tonako pisua du, urpean pasa ditu asteak, baina azkenean hondartzarat ekarri ahal izan dute. Jendarmeek ez dute inolako arrasto berritik aurkitu kabinaren barnean, beren ikerketa osatzeko, eta beraz zati hau ere desegitea agindu dute. Lunok milaka ikusle erakartzen ditu egunero, are gehiago opor garai hauetan. Istripu ikusgarria otsailaren 8ean gertatu zen, 12 marinelak onik atera zituzten, eta gainerat ezen kutsadurarik izan. Ez beharra duela 2 hilabete izan zen, motorra itzali zitzaiolarik, denbora luzean hondarrak bertan egon dira, baina martxo bukaeran zamaontzia desegiten hasi ziren. Lanaren parterik handiena egina omen da, taberna honetan galera ekonomikoak jasan dituzte martxoan, ezin izan baitituzte ateak ireki. Orain jendea dabil, baina terrazan zarata eta usain txarra dagoenez, gutxik bazkaltzen dute bertan eta edariak baizik ez dituzte erosten. Angelun agintariek espero dute dena bukatzea udarako.